Kaixo, Garazi naiz eta, gaur hitz egingo dugu 3 abestiez eta abeslariz. Lehenengo hasiko gea euskerakin. Gero, segituko dugu erderakin, gaztelaniaz, eta bukatzeko 3. izango litzake inglesez. Lehenengo, beti bezala, irakurriko dizuet Bibia, Migi, Meri, erara, musikari buruz. Zaharrena soroan zen, eta handik etxera hurbiltzen soinu eta dantzak entzuten zituen. Eta morroi bati deituta hura zer zen galdetu zion. Morroiak erantzun. Zure anaia etorri da eta aitak zezor gizona hil du. Seme honik aurkitu duelako. Ura azertu egin zen eta ez zuen sartu nahi. Eta aitak arteraka izateko otoika hasi zitzaion. Lehenengo euskal guazen udaridan nokikurriñan hartzean euskalko talde batekin hasiko gara. Zesatek taldea. Zesatek taldea 2009an sortu zen. Rock, pop eta ska soinua egiten dute. Bandaren Bandaren filosofia joaten dien lekuetara, festa eta parranda. Ez dut oroimen honik, neuronen mesedean, ez naiz, mozkortuko astelenetan. Ez da zaila bizia ustea, nik errezkusten dut beti. Ibuprofeno goizak, hori da nire gogokoena, eta hori da niri gustatzen zaitena, zertikan gauza nire gai, gertatzen ala daukala altzizka nik egiten dutena larun batetan. Atatzen ez larun baten gauetan, eta orduan mozkotu iten naiz, gago doblaga. Zena da kantu honek, esaten mozkoneetan eta aztertutan, ez dela mozkotuko, zertikan horrela gunean, munduko minakin eta ibuprofenoa hartzen dute parani. Gustatzen zait, martxosoa delako ere bai, orain gaztelaniaz. Lehen talde bat eta orain gaztelaniazko pertsona bat, laguntza dira. Eta Maria Isabel, dela katagotiko duzutez, zertikan Eurovision irabazizun Ante muerta que sencilla, abesti horrekin. Antes muerta que sencilla, ay que sencilla, ay que sencilla. Maria Isabel da abeslaria, dela bakigu, gero ere bai hautatzea, aktoresa eta modelo espainola. Berak flamenkoa eta pop musika nazten ditu. Orain berak ateago disko bat, berria eta bai da 6tatik kandidata bateko Eurovisiora. La vida solo es una abestiarekin. Que la vida solo es una. No me toca las famas que me conozco. Tiene final. Siempre acaba con la lengua toda trabada, que casi no se le entiende nada, que dura pena parece cantar. No me toque las palmas que me conozco. No me toque las palmas que no. No me toque las palmas que... Hori gustatzen zait, zerbilan erritmoa dauka, gaineri kantak erritmoa daukatanek asko gustatu zaizkit, dantzatzeko eta entzutako. Entzuten bali badez, dantza egiten dut, porque no puedo evitar, beno baina. Zena da, ez zaite, nik ez dut esaten abestia letran gatikan gustatzen zait. Baina ez gustatzen
musika hori, baina letragatik bai. Orain bukatzeko, ingo dugu kantua ingelesez. Jenny Carroza. Bea da eliketa gustatu batuetakoa. Eta bea da aktoresa, abeslaria, dantzaria, modeloa ere bada. Vamos, resumiendo, que tiene más trabajos que varios. Eta, bueno, 7 disko egin ditu, eta horietatik kantu bat aukeratzekotan izango ditzake dantza. Zerdikan egiten du duo bat, Pitbullekin bai. Eta, bueno, ere bai ditu kantak oso martxosoak. Bukatzeko, jarri bat entzuten, hemen, komentarioetan, ze gustatzen zuten kantaria eta kanta. Eta, beste bideo batean, egingo dizuet, zuei gustatzen zuen kantua, baltatu eta dena. Gaur bezalako bideo bat egiteko. Bueno, urrengo astean egiteko da. Aio!